Egunon Jainkoak, ikus entzule maiteok, gaur ere egibidean Jesus dugu zain, beti du zerbait guri esateko. Adibidez, berau etorri zela galdua zegoena bilatzera eta salbatzera. Gaur ere evangelioaren beste lekuko aparta aurkesteran autorkizue. Pedro Poveda apaiza, Teresiar instituzioaren fundatzailea. Apaiz berria zela, 20. mendearen lehen orduan, Kobazuloetako umeak eskolatu zituen Guadiz herrian Andaluzian. Ez zioten barkatu baztertuenei eskola ona ematea. Handik Laister, Kobadon Garadoa, Kalonge. Han ere, lenguaz motan zebilen eta lan eskerga burutu zuen apaiz bezala, baina bereziki pedagogia eragile bezala. 1911 urte aurrera, egundoko mugimendua sortu zuen, 100 emakume gazte eskolan sartuz. Jakina, aurrez eta adore handiz, irakasle kualifikatuak prestatu zituen bere akademietan. Gizartean gerra galduen porrot giroa zen nagusia, Puerto Rico, Kuba, Filipinas, eta jende asko nora ezean eta iraultza gogoz zebiltzan. Danak nahasita. Eta bien bitartean, herrixea miseria gorrian. Honen aurrean, buru batzuk hezkuntza egitasmo berriak aurkeztu zituzten. Elkarren aurka gehienak, erlijioa tartean zela. Testu inguru horretan egin zuen lana Pedro Povedak. Miresmena sortu zuen askorengan. Ez aparteko gaitasunik zuelako. Denean oso orekak hementsu erakusten zuelako. Lanez gainezka, osasun txarrez, diru eskazian eta arazo artean biziarren. Bere lana agerikoa zan. Fedea etzan oztopo izan irakasle trebeak eta ondo motivatuak sortzeko. Neska gaztengan aurkitu zuen bere proiekturako arrobia. Apaizintzoa, azeta, jainkoari eta misioari osoki emana, Mariaren semekutuna, otoitzelaria, gizakiak eruapenez hartzen zekiena. Harremanetan adeitzu zen, eta beste iritzikuei erabateko begirunia eskaini zien beti. Arrakastaren oinarrian, emakume talde zabala bezain kualifikatua bildu zitzaiola. Seguruenik, bere lan itzela ezabatu nahi izan zuten, armaz, heriotza eman ziotenek. Alferrik ordea, Povedak hasitakoak bizirik dirau. Nik neuk ezagutzen ditudan teresiarrak badira nor unibertsitatean eta ikastetxetan, baita teologian, eta espiritualitate bidean edota txiruekin lanean. Neuretzat, emakume hauek harrigarriak dira. Zergatik lanean hain finak eta euren iritziak hain ondo moldatuak? Nundik hain leialak eta bere erabakiak hain irmoak eta zuzenak? Zergatik hain atseginak eta elkarren artean hain harreman goxokuak? Zer dela eta eurak beti behartzu eta etorkinen alde? Nundik horrelako ausardia? Pedro Povedak alako kristauak ez izituelako. Honek, garbi zuen kristaua munduaren erdian bizi behar dela, eta kristau laikoek aukera hobea dutela evangelioa gizartearen muinean bizitzeko eta errotzeko, apaizetek eta erlijiosuak baino hobea. Gogo beteko eredua hasierako elizan aurkitu zuen, lehenengo kristau elkarte haietan. Ona Povedaren lantresnak, otoitza, sakramentuak, buru eskaintza, ikasketa, gizalegea, eta hori dena evangelioan blai. Espirituz beterik bizitzera deitu zituenei, honela irakasten zien. Kristo dugu oinarria, eta zer gara bagu kristauok espiritua faltan badugu. Alferrik ezabiltza denak zure gogora ekartzen, bidez berdinak dira, jainkoak bakoitzari ematen dio berea. Gatza izateko deitua gara, lagun urguaren bizitza duintasunez eta bizipozez bete arte. Jainkoaren ene adiskide sendoak izan zaitezte hitzetan urri, barrutik hementzu eta errukarriekin errukitzu. Aita barkai esaiezu ez baitakite zerari diren. Honetan dugu jainkoaren maitasunaren adierazpiranik behiribilena. Ikastea zuentzat onuragarria eta ezinbestekoa da, baina zuen indar bakarra, otoitza. Ezer gutxi egiten dugu jainkoak merezi
eta munduak behar duenaren parean. Emateko, ez duzu aberatsa izan behar, ona baino. Azarrea eta baldarkeria, ez dira Kristoren agiria. Aberastasuna, poterea, armak, hirurak, auskorrak. Kristaua otoitzi gabe, utz galanta. Espiritualitatea, jainkoaren presentzian zintzoki jardutea da. Lan urkoaren ona zahazten dena, ez da fidagarria. Egiaz maitatzeko, ez duzu itzasko behar. Inoren izen ona zikintzen baduzu, laster zeure burua beltz ikusiko duzu. Osasun betean alferkerian bazabiltza, zer egingo duzu ezinean? Itxura eta pertsonaren balioa bidira. Asmo honak ez du inore zertara behartzen. Ekimen txikienak ordea, neke handiak sortzen ditu beti. Oker jokatuz, ez espero ondenik. Lagunen iritzi entzun, bai, baina zuk erabakiak hartu, zeure uste sendoaren arabera. Ikusentzule maiteok, berri ona aita pobeda bezalakoengan gorpusten denean, zein onuragarria den gizarte osorako. Urrengo igandera arte, ondo izan. Agur.